Liburua hiru konferentzia edo hiru saio biltzen dira eta meditazio bat. Zer gaia funtzean beti bat bera da. Eta hori da, oraintxe esan dena. Estatuaren hiru praktika modu kontzientziaren kontrolea. Eta dira bat eta terroristak eta horren lagunak damutu egin behar dute eta barkazioa eskatu behar dute orain asko entzuten gai hori. Bigarren meditazioa da bortxak kondenatu egin behar da, publikoa norbait izateko eta eskubide zibilak izateko ere bortxaren kondena da. Eta hirugarrena da terroristak edo esaten diren horiek benetan kontzientzia absolutik kontrolatzeko torturatu egiten dira. Eta hortik dator titulua ere,